Kaixo nere supertxiki eta superfamiliak, zer modu zaudete. Gaurkoan ariketatxo bat proposatu nahi dizuet. Gure entrenamendua nola di joan, mentalki, bale? Demagun zure seme edo alaba etxea datorkizula eta zera kontatzen dizu. Ama aita, eskolan beltzaran deitu diate, lau begi deitu diate, edo potolo deitu diate, edo tontua deitu diate. Bueno, hemen jarriko izkizut 3 aukera. Ea zein den zuretzako aproposena edo aukeratuko zenukena. A. Azkenean ume horrei zaplasteko bat emango diot. B. Ez du inporta, ez eman garrantziarik olako gauzei. Eta C. Zu asko balio duzu, ez egin kasorik, eta eskolara joango naiz hau aurgitzera. Zein uste dezu edo zein aukeratuko zenuke? Esango diazu hemen behan jarriazu A, B edo C.